Eta 3. Azando! Lindano, eguberrion, sorion, sorion, gabona, gabon. Zer ba? Ingo dago? Ez da gure egin barba? A ber, zue zer dakizu lentzero inguruen, a ber? A ber. Gizon bat, que meten da oparia. Eta zelakoa da, Eban? Deko txapela burua. Eta deko jantxia. Eta deko asto. Da zer egiten du lentzero mendian? Opariak egitea. Eta zer gehiago, hori egiten da urte osoan? Bai. Eta begiratu umeari zelan portatzen direz eta gauan ere. Eta zein da bere janariri gustokoena uste duzu? Txuletoia. Zenbat urte deko soin? Nork? O lentzerok? 15. Ez, 12. Ez dakigu. Igual 16. Ez 15. Berrogeita bat ez. Berrogeita bat. Igual deko 42. Eta zue badakizu nondik ataten da bazen o lentzerok hainbeste opari? Bera bakarrik eitzen duzu baserriz den ala zer? Magiaz. Gaur zelan da? Konstruatzen dauz. Egiten dauz berezkubekin. Eta non bizi da ba? Mendian. Ni badaki benian. Zuek egon zari beren etzian? Ni bai. Eta zelakoa da? Haundia. Super haundia. Eta zer gauzek dekoz beran etzian? Jolas asko. Legaluek asko. Oso munduko ume guztidek beki ezela oparizek gabonetan? Bai, batzuk ez. Ez bakarrik euskadikoa. Eta beste lekuetara nor joaten da ba? Papa Noel. Ezin dute ipini. Ze da asko beroa eta gainera dau superdurdin aldi da kantzatu. Eta Afrikako umeak bape bari geratzen dire? Bai. Eta Eta janaria barik. Eta mamar dotzegu guk eta arropa barik eta gun. Bueno, dira dakate janaria, ze dira jaten dutenak animalia. Eta lehoia. Eta ze iruditzen jatzue munduko ume batzuk opariri bari geratzien? Zizte? Nega. Da zer egin aldo hori saiesteko? Nik ez dakit. Ni bai. Joan abioiez Afrikara eta enon. Da zer emongontzagoe? Opari bat. Gureak? Bai. Dakienak. Afrikoa. Eta hemen. Hemen be bai ez da? Ze, nik ikusi dut. Zer ikusi dozu baina? Batzuk ez dekie jateko. Polo nortera eta oestera. Eta Afrikara ez. Zeratik egiten da hori. Hil egiten da Afrikan? Zeratik ez dago ura. Eta ez dago jatu hori. Bakar dago eguzkia eta guzkia eta guzkia. Eta nortzu dire bere lagunek ba? Lentzero badeko lagunik? Bai. Eta nortzu? Guk. Zuek. Eta guk. Eta zuek txikiak. Eta hundiak. Mari Domingi. Astoa. Eta beste baken ez gogoratzen zelan deitzen da. Txotxea jarri. Entzun, azkenengo gauzi, zu badakizu gabonetako abestirik? Ni bai. Atorator, dinandor. Hene, nik gure dut entzun horren zati txikitsu bet. Abestuko estazue? Dindandor osoan hilarakit. Olentzero. Eta rokera beba edakit. Rokero adakizu bai? Venga, zatitxu bet. Ora, ora, odra, gure olentxe,
Ro, pipautxia duela, esentadago. Txatxuekin, anatzeko, botiatuekin ora, ora. Rolen, txero, pipautxia duela.